Eibarko Armagintza museoaren arduradunek aurten betetzen den museoaren mendeurrena ospatzeko antolatu duten egitaragua aurkeztu dute. Hasteko, urriaren 8an Miguel de los Toyos alkateak, Ester Kareaga kultura eta euskara zinegotziak eta Marina Barrena museoaren arduradunak arma bilduma berriaren berrinaugurazioa aprobetxatu zuten 1914 urtean museoa fundatu zutenei eta 100 urte hauetan zehar bizirik mantentzen lagundu dutenei beren lana eta laguntza eskertzeko. Gaur, museoaren 100. urteurrena ospatzen dugu, eta bihotzaz esker onez beteta zuzentzen naiz zuengana. 1914 museoa sortzen, eta urte hauetan berau lantzen, sakontzen eta zaintzen lagundu duten eibartar guztiak omentzeko, eskerrak emateko eta gogora ekartzeko bildu gara gaur hemen. De los Toyos mintzaldiaren eta bideo omenaldi baten emanaldiaren ondoren, Eibarko udaletxeak museoaren sorreran eta eboluzioan parte hartu duten guztiei oroitzapenezko oparitxoa eman zien. Ondoren, armen erakustaldi berria inauguratu zuten. 250 pieza inguru, hauetatik 200 berri, eta gehienak pieza bakarrak bai Eibarren fabrikatu zirelako, bai inoiz fabrikatu ez ziren prototipoak zirelako. En esta exposición de 2014, sin embargo, mostramos piezas interesantes, tanto producidas en Eibar como producidas en el extranjero, piezas que son importantes tanto por su evolución tecnológica o por su presencia histórica. Museoaren fondoak dituen 1000 piezetatik erakustaldia osatzen dutenak aukeratzeaz eta katalogatzeaz Jose Luis Valenciaga eibartarra arduratu da. Valenciagaren erudizioarekin disfrutatzeko aukera egon zen, hainbat piezei buruzko xehetasun eta bitxikeria kontatu baitzituen ondorengo mintzaldi batean. En esta vitrina del Museo de Armas de Eibar contamos con una selección de armas de cartuchería metálica de la primera mitad del siglo XX. Entre ellas podemos destacar el Gewehr 88, que era arma de dotación en el ejército alemán en la Primera Guerra Mundial, el Lebel 1886, arma de dotación en el ejército francés en la Primera Guerra Mundial, los dos estuvieron enfrentados, el Kar 98 AZ, arma de dotación también en el ejército alemán y luego posteriormente empleado en Guerra Civil Española por el ejército de Euskadi, la carabina Tigre hecha por GAC, que es una copia de un Winchester, y aquí una selección de armas más bien simbólicas también de primera mitad del siglo XX. Hurrengo egunean, Nerea Lustiza historialari eibartarrak hitzaldia eskaini zuen Portaleako areto nagusian, Eibar Universal historia de una colección lelopean. Jesús Gutiérrez historialari eibartarraren txanda urriaren 23an helduko da. Una industria, una villa, Eibar en 1914 lelopeko mintzaldia eskainiko du Portaleako areto nagusian, arratzaldeko 7:30 aurrera. Azaroaren 27an bestetik Eibarko industriaren egungo errealitatea erakusten duen Eibar Industriala 2014 erakusketa inauguratuko da. Bertan, Eibarren gaur egun zabalik dauden enpresa industrial guztiak ordezkatuta egongo dira.